Bueno, kaixo, ni Mikel Arraza naiz, Bernard Etxepareko zuzendaria, eta oraingoan gatozkizue kontatzera aurten egingo dugun korrika txikia, Bernard Etxeparen izango dela berezia. Bai, hasteko lehenik eta behin ez delako izango Bernard Etxepare ikastetxe publikoa parte hartuko duen bakarra. Bai. Erabaki genuen aurten zuk lelo horrekin bat egingo lukeen korrika bat antolatzea, eta horregatik uste dugu Txantrea auzoan batasun bat edo auzoa batzeko aitzaki ezin hobea izango zela. Bai? Zergatik hori, eskaini diegulako ere Garzia Galdeanoko ikastetxe publikoari gurekin parte hartzea korrika txiki horretan, beste ikastetxe batzuei ere bai, baina azkenean ahal izango duten bakarrak Garzia Galdeanokoak izango dira, eta bitxikeria zergatik beraiek ez direlako D ereduko ikastetxe bat, ikastetxe publikoa dira, baina bertan badaude A ereduko ikasleak eta baita G ereduko ikasleak ere. Orduan, konturatu gara berez auzoko ikastetxe ezberdinak aman komunean dugun gauza edo arloa euskara dela, bai? Orduan zein naitzaki hobea korrika bat ospatzea baino horrelako elkarbizitzarako jarduera bat egitea baino, bai? Eta hemen badugu hemengo aita ohi batek eta gainera ezaguna den Peio Iraizozek arginak egin zigun, eskultoreak egin zigun lekukoa, bai? Bernard Etxepare leloarekin, hemen ere badu Bernard Etxepareko logoa, eta baita Peio Iraizozen beraren sinadura ere. Eta hau izango da, korrika txiki honetan, eskutik eskura pasatuko den lekuko hori. Bai Bernard Etxepareko ikastetxe publikoko ikasle batek eramango du, eta aldi berean Garzia Galdeanoko beste ikasle batek eramango du lekuko hau Txantrean barna. Ostiralean, apirilak 7, 11:30 aurrera ikusi ahal izango duzuela. Guazen denok korrika! Garzia Galdeano eskolan gaudea ereduan, hemen ikusten duzuen jarduera hau 3 eta 4 urteko umeekin gauzatzen ari gara, eta korrikaren petoa margotzean datza. Ariketa ari gara gauzatzen bai euskeraz zein ingeleraz, bi irakasleok batera. Eta pixka bat bideratu dago bihar Bernard Etxepare ikastolarekin batera aterako garelako korrika egitera. Wow!
galdean otetxe pare bat eginik, batzuk garelako gora lekukoa bikote! Atxoa gure kontortsionistak, bailazoak, eskapistak, euri behan ilusionistak, bidera atera gara, kultura atera gara, herri zer igaroko gara. Kantuan, guazen! Lehenengo poliki hasiko gara. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Guazen! Espezialistak, biburuko aktivistak, bihotzaren ilusionistak, bidera atera gara, herri zerri biliko gara. Hau bai lurrikada izanen dela txantreara datorrena, herri zerri igaro ondoren Otxandiotik txantreara korrika, hemen gaude! Asmatzen dugu, nik 3 esandakoan besoa gora eta salto, presalt zaudete. 1, 2 eta 3. Ua, hori da, tipi-tapa, tipi-tapa. Lasai gazteak, lasai. Venga Fatumata eta Unai lekukoa gora euskararen alde. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Otxandiotik txantreara, korrika! Otxandiotik txantreara, korrika! Lasai, mantendu distantzia, aurrena furgoneta, gero lekukoa eta gero pankarta. Hartu arnasa metro gutxi falta zaizkizue, hemen, gaude! Bai García galdean eta bai Etxepare, txantrean, ere, euskararen alde, txantrean, venga gora lekukoa, Fatumata eta Unai, hori da, bai argazki polita, guazen korrika, metro gutxi 6. mailakoak zareten metro gehien egingo dituzuenak, laister izango da, lekuko aldaketa, guazen poliki, tipi-tapa, tipi-tapa. Segi. Lasai. Gora besoa gazteak, gora, hemen, gaude! Hemen, gaude! Eta lehenengo aldiz historian 20. korrikan García galdean eta Etxepare eskutik helduta, tipi-tapa, tipi-tapa! Korrika!
txantreako ilusionistak, malabaristak, herriz herri gara ondoren, Otxandiotik txantreara, korrika! Otxandiotik txantreara, Lasai, aiori. izugarrizko jendean dana daukagu zain poliki orain, gaizkari eta etxepareko lagunari pasako diogu, aupa Juri, aupa Iker, bikain egin duzue, gora lekukoa, batzuk gara gaurkoan, tipitapa, non daude gaizka eta laugarren mailakoak, txantrea, nere, hemen oian, neskari heldu lasai, Aian, atzera. García Galdeano eskutik helduta, gero pankarta, gero gazteak, tipitapa, txantrea, nere, bat bita hiru esandakoan lurrikara, euskararen lurrikara iritsiko da, kale ontara, huerte kalera, salto egingo dugu, bat, bi eta hiru, salto gara! Etxeparen izenean Oian Sant Esteban García Galdeanotik Luna gora euskararen lekukoa! Tipitapa! Guazen! Tipitapa! Txantrea, nere! Korrika txikia, korrika hundia egin duzuelako, tipitapa! Bueno, txantrea, nere! Buruko aktivistak, bihotzaren ilusionistak, bidera atera gara, herriz herri ibiliko gara. Otxandiotik txantreara,
Ikusteko gutxi falta da. Hau pazuek hartu arnasa, besoa gora eta nirekin batera txantrean ere. Ez zaituztet entzuten. Arazoa daukagu, txantrean ere. Bai, horixe, guazen lagunak! Langileak ere, euskararen alde, tipi-tapa, tipi-tapa. Bai, horixe atzekaldean, tipi-tapa, tipi-tapa. Eta orain irakasleak bakarrik. Irakasleak, Erne, tipi-tapa, tipi-tapa. Irakaslea bakarrik. Tipi-tapa, tipi-tapa. Bai, horixe, guazen! Ona aukera jalgia di euskaraz, laga erdara. Etxeparek esan zuelako jalgiari plazara, kalera txantreara, tipi-tapa, tipi-tapa. Venga, noa eta luna, gora lekukoa, bat eginez batzuk elkartu garelako txantrean ere. Kaleko ondartza, gerorantza, guazen korrika. Orain bai lekuko aldaketa egingo dugu lasai, lasai, tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Eta bigarren mailako neska jator hauek pasako diete euskararen lekukoa. Gure txikiei, amet, txalo bero bat beraientzat, eta guk bitartean esango dugu txantrean ere. Poliki, Ez zaituzet entzuten, txantrean ere. Atzera, Lasai txikiak, pankartaren aurrekaldean, poliki, tipi-tapa, tipi-tapa. Azkarrago, tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Guazen García Galdeano eta Etxepare bat eginez, batzuk elkartu garela. Tipi-tapa, tipi-tapa. Atzera. Erdia, jarrio. Hor. Hemen gure txikiak bat eginez, gora lekuko polita, tipi-tapa, tipi-tapa. Ikasle, irakasle eta gurasoak txantrean ere. Txantrean ere. Venga, guazen besoa gora eta kantuan. Atzera. Venga, txaloka, bat izan bat, hemen lekuko aldaketa egingo dugu, oso ongi egin duzue. García Galdeano eta Etxepare bat eginez, nun daude txikiak, bezarkara eta musua, txalo bero bat txikientzat, eta guraso, kipi-txapa, kipi-txapa. Berriz, kipi-txapa, kipi-txapa. García Galdeano eta Etxepareko Asier bat eginez, gora lekukoa. Xiana eta Xierorza gora lekukoa. Venga, bikote, tipi-txapa, tipi-txapa. Ozen, tipi-txapa, tipi-txapa. Txantrean ere.
etxe bateko hasiera eta Xianak ekarri dute lekukoa, euskararen lekukoa etxe parera, hemen festa handia ospatuko dugu oiukatu dezagun azkenengo aldiz ozen, jipi txapa, jipi txapa! Utzi pankarta. Bikain egin duzue, jipi txapa, jipi txapa! Iritsi gara, txantrean ere! Horko zintaren atzean izango da, bai? Ordu gurasoak beste atean sartu bezala. Eskerrik asko. Espero, todo baino, había algo. Gizonen gurasoak zintaren atzean, bale? Por favor, detrás de la cinta. Que son los mayores y nada menos que 700. Hiru urteko lardik aztermenaren esertze. Hiru urte, lau urte, bost urte, lehenengo gela, egingo dugu gobernamendu bat hemen inguruan, bale? Lehenengo bainako horiek, bilatu zuen irakaslea eta argi eziko dugu. Euskal Herria euskaraz ulertzen dugun euskaldun eta euskaltzaleok aspaldi ekin genion geure hizkuntza sendotzeari. Etorkizun hobea nahi dugulako. Hizkuntza kultura mundu bat zu. 20. korrikak zurekin hitz egin nahi du. Euskara ezagut eta gurekin erabil dezazun. Zeuek ere zeuretik zeure hizkuntza aberastasuna eta kultura aniztasun unibertsala bizi ditzazun. Ikasiz, erabiliz, ahal bidetuz. Hizkuntza, kultura mundu batzuk. Haek Euskal Herri euskalduna du helburu. Askotariko mundua duelako amets. Hizkuntza eta hiztun guztiak berdintasunean biziko diren Euskal Herria mundua nahi ditu. Justizia kontua da. Hizkuntza gutxitu baten bizipenerako ohesa eta hiztunen eskubideen defentsa. Beharrezkoa da euskara sareta zaintzea. Gure nahi eta denon egitekoa da euskara aukera berdintasunean bizitza egunero eta eremu guztietan. Herritar guztiok bizi behar dugulako aukera berdintasunean egunero eta plaza guztietan. Egin bat, egin batzuk. Nik, ik, ark, guk, zuk, zuek, haiek, bat eta batzuk. Nire hizkuntza, zure hizkuntza. Gure kultura. Mundu hau, mundu hauek. Hizkuntza baten alde egitea, fina, guztien alde egitea da. Baten eta batzuen munduaren alde. Kultura unibertsalaren alde. Hizkuntza berdintasunen aldeko jaira gonbidatzen zaitu. Mundu unibertsalagoa sortzera. Bate egitera, zuk egitera, euskaraz. Bate egitera, zuk egitera, euskaraz.
Primeran egin dute biek, izugarri ongi. García Aldeanoko opari ederra. Gure aurtengo korrika iragartzen zuen pergaminoaren erreplika oso polita. Eskerrik asko, mil esker. Heldu dira! Hizkuntzaren malabaristak, akrobatak, trapezistak, herri honen ilusionistak, bidera atera gara, mundura atera gara, herriz herri garoko gara. Optimistak, jaiotzetik ilusionistak, bidera atera gara, korrika atera gara, herriz herri garoko gara. Hizkuntzaren malabaristak, akrobatak, trapezistak, herri ilusionistak, bidera atera gara, mundura atera gara, herriz herri garoko gara. Bat, izan bat, egin bat, batzuk eta bat, nik bat, denok bat eta batzuk gara ona, euskara bat mundu bat. Bihotzeko ekilibristak, suirensle optimistak, jaiotzetik ilusionistak, bidera atera gara, korrika atera gara, herriz herri garoko gara. Bailazoak, eskapistak, euripean ilusionistak, bidera atera gara, mundura atera gara, herriz herri garoko gara. Bat, izan bat, egin bat, batzuk eta bat, nik bat, denok bat eta batzuk gara ona, euskara bat mundu bat. Ahots kordan funambulistak, bakirrak da alkimistak, ofizioz ilusionistak, bidera atera gara, korrika atera gara, herriz herri garoko gara. Bat, izan bat, egin bat, batzuk eta bat, nik bat, denok bat eta batzuk gara ona, euskara bat mundu bat. Ahots kordan funambulistak, bakirrak da alkimistak, ofizioz ilusionistak, bidera atera gara, korrika atera gara, herriz herri garoko gara.
Tximi. Orainik. Perez. Xagutxoa. Urukazpianor. Utzi dizut dio San Perez. Xagutxoa. Nahi dut berria obar San Perez. Xagutxoa. Vamos, Pipi. Yeah.